zentzun dut, gabon guztioi ongirekin bezala ez dakit esaten, zentzun dut portugesaz gain txinerazko klasietan zabiltzena? Hauskera pixka bat landu nahian, eta miluzera pixka bat ekarri nahian, kontzeptu batzuk. Bai, hori asko da, Antxon. Eskuan komoina ipatzen dugun moduan, komoia, pixka bat... Baina ari naiz hori fintzen. Fintzen. Bai, komoia zoa dira, baina ekit oraindik ere... Gero badakizu dauzela aldaera asko be, bai? Aldaera asko. Bai. Euskalkiak gauden bezala. Bai, txinalkiak ere daude eta. Asko ari gara ikasten gaur miluzen, Oso ondo, Antxon, Lehiakia, gaina. Datozela lehiakira? Lehiakia, pasa hori. Datozela lehiakira! Gregorio Leizazun, ikentzara, irakita maiale. Hori baterako prestatuta. Bai, dio zutara. Txalo. Gregorio Leizazun, txalo, zeuen buruari bai, txalo. Begon dizuela. 5. saioa itala bentzat, ze modu zizaskun? Ondo, gotxu. Aurrekoen finaltxu bat egin da. Bai. Bueno, horrek dakar, bestak beste 100 euro. Hori da. Bueno, Gregorio gia plana egin du. 100 euro behar ditugu etxekuek baskaritxu bete egiteko. Bai. Hortik goraia egingo ditugu tratuak. Bueno, ze moduz, Gregorio? Ederki gustora. Arro, aipatu izan duzu noiz bai? Bai. Alabari kaso egin nion eta asmatu zuen gainera. Aizondo. Egunek aurrera joan ala, hobeto? Bai. Etxian ere praktikatzen dugu pixkat. Bai, Bentaja horiak hau, etxian praktikatu ez dakegula. Miluzerik etxera, etxean miluze. Oso Miluzera berriz. Guretzat ederra gauero zuekin topo egitea, orduen, ongietorritatik esabiltza balik, zeuentzat. Eskerrik asko. Iker eta Sara, Gabon. Gabon. Laugarren ez zuek hemen? Bai. Ondo ez da? Bai. 1.400 euro pilatuta. Gaur, begira, aipatuko dut gainera, sarrera besterik ez da, baina publikoak behar du zure laguntza, Iker. Zeratik. Ze bihar ez da asmatu ze azterketa duten. Benetan? Ze azterketa? Fisika. Esan didate bi gai nagusiak, izango direla HZU, litekena da? Zer dari? Egitura zuzen uniformea. Ados? Horri buruz, aholkuren bat? Ikastia. Iker, motel. Buruz! Formulak ikastia. Formularen bat errepasatzen hasita, vertikala ipatu dute. HZU vertikala. Erosketa, ez hori miluten. Erorketa librea, ez dakit. Ja, beraiek ere igual ez dagoate oso argi. Bueno, batetik hori eta bestetik Newton. Newton ere sartuko menda bihar azterketan. Bai, Newtonen biografia edo Newton? Sagarrarena eta hori edo? Sagarrarena, bai. Gravidadit hori? Newtoni buruz aholkurik? Formulak ikastia. Ja, fizikan hortan ez dago, ikasi, eta ikasi gautu ondo da bestela. Ados, eta galderarik izango bazen dute deitu Ikerri, ados? Zondo. Edo lekuan bat topatu formulai hartzeko. Ilaskiri ere deitu orduan, jaramon. Txuletatarako gonak eta zienonak. Begira, bi ardenak gonak galtzita klasera. Ez da bat ere sosmagarri izango. Ez. Sara, zu berriz? Begira, hemen fisika aipatzen da Ikerren kasuan, gizarte langintza zure, baina zaletasunen artean bideo-jokoak eta... Bueno, apurtxu bet, bai. Kuadriagaz eta bai jolasten dugu, apurtxu bet, baina oin bai frontenizera jolasten dut. Bai. Bueno, bideo-jokoak bai, baina gero gorputza zindu ere bai. Eta ze frontoitan edo? Basauriko frontoia. Basauriko frontoia. Nola du izena? Bostakit ba. Basauriko frontoia. Solo arteko frontoia, bai. Ez dago nahasmendurako biderik, kasu horretan? Hori da. Basauriko frontoia da. Hori da. Basauriko frontoia. Gauza interesgarri asko gaur. Animo biko dezarte hon! Iratita maialen ze moduz neskak? Aupa. Ongietorri? Eskerrik asko! Iritsira! Ze trantze, iristen daren gurbiltzen da bilaritzaia iritsira. Ondo! Irati maialen, betiko lagunek? Bai, txikitatik. Txikitatik? Bai, gurasoak direz lagunak orduan bagube, bai. Hori polita da, Guk ere izan dugu gurasoen kuadrilako gau seme alaben artean ere nahaztu eta oporretara joan elkarrekin akaso? Bai. Ondo, eta bain iluzera? Eskalatzaileak eta orduan ba. Aida! Gurasoak eskalatzaileak? Bai, da gube, bai. Bai, al igual 600 metrora lo eginez. Hori da gurasoen zaletasuna. Biauta. Bai, Zuek ere aritzen zarete? Bai. Aiba, ondo? Irati non guezu? Dimekoa. Eta maialen? Maruri. Ondo? Eta zer ikasten Irati? Diseño grafiko. Epa. Eta zer moduz due? Ondo. Ondo politxe, asko ikasi behar, baina bai. Ondo. Planiko lan diruet eskuratuta, Irati? Ez da planik, hau esperientzia bakarrik. Ondo, hau da pasati albada eta ondo pasati. Maialen zer ikasten? Lehen hezkuntza.
Taz moduz? Oso ondo. Erto. Posik, bai. Planik, dirutxu egaz? Zer egiteko, intentziorik? Pues zer baten badugu, ba, igual bidairen bat edo egin nalko da, baina... Orain txarife bururatzen, ondo legokela, pixka bat, tortillari buelta emanda edo zuek orain gurasoak gonbidatzea. Erai ez duek umek zinetenean egitazuten bezala xe. Bueno. Bueno, eskerrik asko. Esperientzia baina diruare guretzat. Zaterako, norantzko mitikoa, umetan gurasoak eta kuadrilla nora joan izan zareteo porretara? Gu jote ginen jakara, adibidez. Ez, mugidu asko. Paretan ondagoen, ara eskalatzara. Bai, autokarabana gazbeti. Ze ondo, irati maialen ia oso ondo pasaten duen. Tana batera, ongietorri. Erostetak ez autokarabana baten gurpila eta... ematen du, Zer? Dirua dago, Gaur, jokoan, 16.500 euro, Bigarren eskuko. Bigarren eskuko da. Beraz, gogoratu, garrantzitsuena fizikan ere, ikastea. Antiguoko lagunak, hau bazuek animo bihar azterketan, Uberri ikastetxeko lagunak. Txalo zotia izango da fizika. Fizika, dana da fizika. Bai, ba. Txalo zotia. Hemen Iker zein dar aplikatzen da? Newtonen hirugarren lege. Adibidez, zuk esan hori guk ezagutzen ez ditugunez. Eta baiet. Bai, ba, noski. Eta Newtonen. Miluzeko lehenbiziko legeak dio, Irati eta Maialen, Kike kala ezarrita, noski. Kike da gure Newton. Eta, hombre, bai. Zakigu zer erorizitzaion, buru gainera. Zerrez. Zerrez, hori da galdera. Zerrez. Noski. Eskerrak, erorizaizion, gauza guztiak. Irati Maialen zuk aukeratu, lehenbiziko proba hontan, ikusi makusi, fotokumeak, tribuaren berbak. Ikusi makusi. Ikusi makusi zuentzat. Gregorio eta Izaskuni berriz. Pues, tribuaren berbak. Tribuaren berbak. Ondo. Eta fotokumeak Iker eta Sarrentzat. Bale. Gregorio eta Izaskun azken aldean, hilea painegira bisita gina. Bai, ados, Izaskun nahi bideo ez. Zure buruari moztuta? Bai. Ondo? Bai. Hilea painegira etxean. Gustatzen ez da, bai. Oso do, nik ere jakingo banu. Nik egin nuen saiakera bat, umetan. Nik egite dut arteka. Eta? Dagana parrandatik bueltan egiten dut. Ona. Justu momentu hortan, Justo zetat, bai, zeule dau. Joera sartu horretik. Bai. Interesgarria. Tribuaren berbak, hauetxek tribuak. Eta denbora, Gregorio. Buruko marra. Gregorio. Ile zangoa. Errebotea Izaskun buruko marra. Ile ertza. Ondo. Belarri aldeko bizarra. Ilez kakorratza. Buruko marra. Gregorio. Ile ertza. Ondo. Belarri aldeko bizarra. Ile zangoa. Ondo. Zuritutako ilea. Ile zi, Bai? Ile urriña. Ondo. Erruloi eusteko pieza. Ile kakorratza. Buruko marra. Ile ertza. Belarri aldeko bizarra. Ile zangoa. Zuritutako ilea. Ile urdina. Erruloi eusteko pieza. Ile ziria. Ondo. Punta irekitako ilea. Ile kakorratza. Buruko marra. Ile ziria. Ba, ziria. Iertza. Fragatu gara, gertatzen dianolakuek, badenpora eta puntu barik. Iker zara, bertso bat. Ondo, zinemara joan zarete azken aldian? Bai. Bai, Iker zagen erota, guztoko? Edo zer ikusten? Edo zein. Edo zein holan dagoena eta gustora, bale? Oppenheimer hor fizikata. Bai, ikusi nuen. Oso ondo. Ikerrerik galderak eta galderak. Fizika, besterik ez dago buruan. Fizika. Bueno, orain bertso bat. Venga, ikatzeu hasita zarak jarraitu. Eta bakoitzaren hitzak. Zine iluna baino. Nahiago. Dugu zientzia. Fikzioa. Genero asko gustuko. Ditut. Baina eman. Akzioa. Pelikula bat gero beste. Bat. Hori bai. Adikzioa. Ustekabean lortuko. Dugu. Irratian. Sekzioa. Bueno. Ez ikura txarrik ikustagun. Bueno, akas bat. Ondo. Zazpirekin 90 puntua lehiak, 90 puntu.
Irati eta Maialen, begiak ondo erne noski, jolaserako zuen elementuak hauetxek. Galtzamotzak, kamisoia, zapatila, gerrikoa, jertxea, petoa, galtza elastikoak eta kortxea. Guazen Irati, jertxea, 5. gerrikoa, 4. galtza elastikoak, 7. ondo, kortxea, 8. zapatila, 2. galtzamotzak, Maialen, 3. kamisoia, Irati, 2. petoa, 6. jertxea, 5. gerrikoa, 4. galtza elastikoak, 7. kortxea, 8. zapatila, 3. galtzamotzak, Aupa Irati! Olei! Ondo! Zedero ganua, bere dituti hartu da? Ondo konzentratu da gontan, danak eun puntu! Ondo! Zora, garri, konzentratuta orain, oberetzeki, Gregori eta Izaskun, punturik ez dugu lortu momentuz. Horretarako daude imintzia noski, erreban txartzeko. Anda. Hartzu lekua, Iker eta Sara bestaldean, lehen biziko errondara bidean. Guazen botu bila, demora. Izaskun? Zuaitza. Bai? Bai? Gabonetako zuaitza. Zagarra. Edurne zuri. Ez. Zagar pozintzua. Zagarra ez? Aztu hori. Limoia. Bai, eta? Limoia eta limoio Limoi ondoa. zuaitza. Limoi ondoa, bai. Moi ondoa. Txapela. Bai. Soldadua. Guardia zibila. Ondo? Polizia. Ez. Taxista. Txaplin. Oso ondo! Bai. Nor da? Txar Txaplin. Ez. Ah, Ondo hori da, eh? Beste. Bigotea dauka. Pozagita. Uf. Hirugarrena. Oso ondo, Gregorio. Bien artean egiteko da, eh? Egan egin. Helikopteroa. Bai. Helikopteroa vale, norbait erreskatatzen. Zer, edo nor? Mendizaleak. Bai, oso ondo. Mendizaleak Nor da. erreskatatzen. Ah, eta beste. Txapela eta... Bai. Oh. Mario. Ah, Mario. Oh! Mario Bros. Hartu lekue! Ondo, Gregorio. Ondo! Ta... Burratu intzait. Ba, burratu zaitu. Ta gero makurtzeko sasoia, Ikerrek esan du horrela txapela eta bibotea, guardia zibila. Torri zait irudia, guardia zibila bat. Mamma mia, esan ez? Oto dago, kombinazioa, bai. Bi, berrogeina! Bale! Gauza txarra betala. Mario, bai, Txarra bai. betala gertatu. Iker eta Sara, kointxana orain, Irati Maialen bestaldean. Bigarren erronda. Hortxe ba, kontzeptuak, demora. Batidora. Bai. Peonza. Bai, ziba, peontza, ondo, bai. Trompi, eh? Trompie. Bai? Akordeoia. Ba, begai. Zapata garbitzen. Zaldia. Bai. Zaldiari, esaten da. Bai. Zer da? Zaldia garbitzaile... Ez zaldia bat, baina zertan... Garbitzen, ezak izan zaten da, erradura. Garbitzen ez. Esan, bai, ele. Erradura garbitzen, bai. Erradura garbitzen ez. Ipintzen. Jartzen, hori, Bai, zerra zerra jartzen. jartzen, bale. Hartu lekue. Hau egon da daku, zigan honak izan garala. Bai. Bai. Hogeita osteztakoa eta beste. Eta bota eta ondo. Zuek aritu zarete? Ziban, aritutako trompan? Bai. Ez, sarak Bai. teknika zuen Zikia beste ginen, aderakoa bezala, bai. Joku politxe esan? Bai. Bai. Besterik ez egonean. Orain, Orain hilazki azte brutan ez da, egiten ziba, justu, Ez. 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 Hortan ez. Danak, iruroina puntu! Zemon ideanik. Ez da bat ere. Zemon ideanik. Hilazki Bermioko plazan igandetan. Iepa! Bueno, Irati Maialen hartu legua mesedez. Gregori eta Izaskun. Hirugarren erronda. Iskor. Bazen. Eta demora. Jaten aizea, platera, Bandeja bat. pizza. Ez da pizza. Salda, Tarta bat. tarta Bai. jaten. Pastela. Urtetako tarta. Urte betetze de ze tarta? pastela. Esnea esnea- beia. esneakin, Beia esnea gazta. Gazta tarta. Bai. Oso ondo. Bai. Kotxea. Kotxeko gurpila. Kotxeko Gurpila mekanikoa. aldatzea. Gurpila aldatu bai. Oso ondo. Eta bien artean hau.
nagusiak, bronka bot, irakaslea eta bai. ikaslea. Irakaslea? Irakaslea erakusten. Ez. Irakaslea, ikaslearen gurasoakin bilera iten. Ba, zora garri. Hartu leku, ondo! Ja, izaskun jarri da papelien. Bai. Ja, orain pelikula guztia kontatzen digu. Eta gustatzen zaiz gainera, ahots tonua ere, Bai. behin esaten hasita esan. Dana. Ba. Tarta bat aukeratzekotan mundu mundialetik, Gregorio? Zein? Oso ondo egin du. Bai, behia, Bai, zeuri gustatu zein? Jateko. Jateko, sagartarta. Sagartarta bitu, ona da, bitu. Irati Maialen nolan tartaren bat, jateko? Bagasta tarta. Bagasta tarta. Labekoa edo hotza. Labekoa. Bai, za. Bai. Bu. Hain justu be iratik egin dagoena. Dana, giroina kontu! Polita izan da, zen behia, Bai. bere burua gesten, nola bai? Bai, da gazta egiten. Oso ondo. Beroglifiko batzuk. Gregorio eta Izaskun, zaibu kasi erantzuten. Puntu asko jokoan. Eutxi, lehenengoa denpora. Umetan egiten nuen, Patekuan, kupatean, kufuan. fua bai. Venga, non? Fuakuan. Ia. Kun. Fuakun. Fua... Umeten egiten nuen. Ordena? Fuakuan. Ez? Kufuan. Kunfu. Konfua. Kunfu. Pero konfua zer da. Hau kun letran, kun, fua. Kung fua. Gregorio, bea, kunfua zer da, kunfua? Kunfua zer da. Kunfu, hori da. Bai. Ondo. Hori izazun kunfua ez, baina boxeoa bai. Izaskun behin jarritxe boxeotik kunfura aldatzen zu tita baten. Ez da? Kunfua izin joiz? Ez te probatu. Ez dut probatu. Probatzia da gauza. Hori da, probatzia Izazunek da boxeoa guztia. egiten du eroglifikoekin. Ean hor irabazten duen urrengo raunda. Bigarren da denpora. Antzokian egin zuten. Venga. Champaña, azpikoa zen datxa. Antzokian egin zuten. Kabareta. Kabareta. Oso ondo. Areta Franklin. Kaba ikusten dugu. Kabardoa. Areta Franklin. Kabareta. Oso ondo. Bu, boxe zarrak. Ondo, Ondo. bitik bi. Eun puntu bikote. Vale. Iker eta Sara erokizikoen txanda. Ondo, ikarabarik. Karri lehenengoa. Hori. Denpora. Estatu Batuetan dago. Onon. Ja, hasi? On. Ez. O, bada erantzuna ez dati. O gaizo. O. Bai, Sara? Gaizo ez? Oeria. Estatu Batuetan dago. O. Ikusi? O gaizo. Ez, gaizo ez. Hospitalean da, hospitaleko baten, baina o jaio barria behar genuen. O jaio da. O jaio. Izan du, o txiki bat gainera? Bai, ok izan du o txiki bat. Ama berbera, Bai, amanantza. Aita ez dakigu R bat edo, auskalo? Amanantza. R eta O. Ja, J eta O. Bai, Hori da. bai, F bat edo. F bat. Ados. Iker eta Sara, bigarna bai, denpora. Aserretu eginda. Bihar. Bestera batera, venga. Arbi. Bai, Arbitro. bai. Arbitroa. Arbitroa, oso ondo. Arbi ikusten dira, eta Troia ikusten da. Nola esaten du, eta hori Cervantes gazteleraz. Y-koak enduta, Troiari, troa, arbitroa. Oso ondo. Zailagoa zen azaltzeko. Beho ondo izurla jasi. Ondo. Oso barro, Berroita puntu. Ondo. Iratita Maialen. Eroglifikoek zer? Ikarabarik. Maialen, ikarapurru bai, ez da? Bai, apurru bai. Apurtxu bet bai. Batzutan ondo. Ia nola moldatzen garan, lehenengoa denpora. Zein izan da lasterketako? Bai? Di, Bai? podi, podiuma. Oso ondo? Bai! Po, teleturia. Di, leididi. Uma, turman, podiuma. Oso ondo? Bikain. Vale? Eskaladako txapelketarik edo sekula? Bai, baina oindela asko. Eta? Podiumean ere bai? Batzuten. Kontuz. Bigarrena denpora eroglifikoa. Langilea ikusi dut. Hasi. B. B.
B, badara entzunaren zati. B, agur. Ai. Bi... Zetan da biz? Agurtzen. Ez? Agurtzen, hitz egiten, berbetan. Bai? Hitz egiten, Nortzuk? bean. B, 0 arekin izketan. Bezeroarekin izketan. Ona hau, Luzea hori, Jo, lastimazu asmatu, baina aprezia ezagun, Eroglioren lana. Bai, Eta bana ditzagun berreita mar puntu. Jokazu David. B0 arekin izketan. Eta orain ongi etorria, Miluzako eskuari. Aurrera. Ona! Ona! Ondo! Gregori eta Izaskun, komo baina mila? Bai. Bizitzako esparru guztietara eramateko aholkua. Eira, komo baina eta aholkua opari. Ze belaunalditakoak dira 2001an jaiotako pertsonak. Baby boomer, alfa, zoomer, millennial. Millennial. Hori gortzeu, ez da? Ni naiz, bai. Alfa. Zoomer. Hala, omen. Zeta. Bai, Zeta belaunaldia hortik etorriko. Zerbuk izango zaria iratzi maialen zoomer batzuk, ondo? Bai, bagara. Bokala? Eta aurrera entzun. Zeta, alde da, entzun berri duguna? Aldakan, goxuan salsa, eskabidean edo la jodedera. Bai? Aldakan. Ondo. Bokala? Horrela ingo dugun. Antzinako Egipton, ze kolore lotzen zen berpizkundearekin? Horia, berdea, gorria edo beltza? Horia. Rebotea. Gorria. Rebotea. Beltza. Ondo. Beltza, bai? Ka eta bokala? O. O. Gregori Izaskun, entzun hau. Zenbatetan entzun dugun Love hitza Bomba Estereoren abesti eder honetan. 9, 12, 16, 21. 21 alez. 12. Ondo? Bai. Bokala? I. I. Bizitzako esparru guztietara eramateko aholkua, laugarren erronda. Eta saiatu? Bai. Ia ba? Oinez ondo, ibili arte, ez hasi korrika. Bizkanak gazta. Ondo! Komo baina zuentzat? Asondo bigote. Oso ondo, Iker eta Sara errebotean bikain eta lehenengo komo baina banatu dugu. Bigarren eskua beste duena. Itxura ez da dena. Ez du behar psikologorik eskua eta gero, Terapia egiten dugu. Ze hiritan proiektatu zuten lehen aldiz Lumière anaiek euren lana? Nantesen, Parisen, Canen, Lyonen. Lyon. Errotea? Paris. Oso ondo. Eta bokala, noski? A. Bentzun egingo dugu, orain datorrena. Ez dakitzen baden bora dara modan hemen. Ez da inorreturriko da eseri zaiten.
Iker eta Sara, zenbat denbora irauten du Izaroren 0 de enero bideoklipazoak? 7, 52, 30, 29, 45, 56, 59, 11. 45. Errotea? 30. Disko osoa segidan, bai? Bai, Bai. Eta... Bokala? Iker Sara? Zenbat denboraldi ditu Olobiontea podcastak? Bat ere ez, 2, 4, 6. Sekulako maila, aktore aldetik eta. 4. Errebotea? 2. Ondo. Errebotean fin, Eskanaka eskalatzen, markagailu ere. Bokala, neskak. O. Askorik ez da ikusten, beraz, Iker Sara, zeuekin aurrera. Nola jarraitzen du kantuak? Italian, portu baten, Mendien magalean, ambizida gure Marko. Koitxadue. Nola jarraitzen du kantuak? Etxea palapalean, azokaren parean, itxasertzean, herri txiki batean. Etxea palapalean. Ambizida gure Marko, etxea palapalean, goiz-goizetik, jaikitzen da, etxean, amari laguntzeko. Oso ondo, oso ondo. Onena, Marko, onena. Boomer, Summer, Summer, eta bakoitzak bere estilo dauka. Bokala. I. Saiakera edo azken erronda? Iker Sara. Itxura ez da dena? Azken erronda? Venga, azkena. Zenbat lagunek osatzen zuten Friends telesaileko kuadrilla? 3, 4, 5, 6. 6. Antxe. Eta azken bokala? Eta? Limoi itzuzienak izan ohi du zuko gehien. Zuzena da? Itxura ez da dena. Ondo! Bigarren komodina. Zain, Ondo. Eta Iker, itxura zu fizikari izan da, bereziki fizikoari erreparatzen diozu edo... Hori argituta, irati eta Maialen, 3. eskua. Kimika ere oso garantzitsua, noski. Erne, Ondo pentsatu hasierak. Ze pelikuletako kartela da hau? Dune, Tenet, Arrival edo Mad Max. Dune. Ondo. Esenteko harrika da pelikula hau, ez da? Ez dut ikusi, baina... Bai, ez dut ikusi. Bokala? Irati Maialen? A. A. Eta aurrera entzun. Jupa! Y no lo quita la aspirina y no. Es un amor que contamina. Wow. Ze urtetako da entzun berri dugun ereserki hau. Juan Luis Guerra, 75koa, 80koa, 85koa, 80marrekoa. 95. Erebotea? 90. Bai. 90. Bai, bai. Ondo. Zea bestia den hau. Zein zan lekuetan zer egiteku, Bai, ez da? Lehen egon zegin esaten, Pablo eta Gregorio non itzen zen duen lan. Gure txokoan edo? Gure txokoa? Ondo. Bai, Billy Rubina ere igo zen. Bai, Gure txokoan. bai. Bueno, eta jendea jaio. Bai, Baby booman. Bai. Bokala? Gregorio Isaskon? I. Aurrera? Ondo. Irati eta Maialen, nondu jatorria, cevicheak, Guatemalan, Perun, Argentinan, Bolivian. Peru. Bai. Eta beste bokal bat. E. Ondo pentsatu hasierak, ez dakit, tankerarik hartu dio zuen. Hona, zebitxi, Eta jatetxe peruarrak oroar, segurako Bai, maila eta pizko sao erredateko eta bai, oso ona. Irati Maialen, aurrera. Bai. Ze kanturen bertsioa egin du, adimentxuk. Izortzeko hil behar den zubi honen hasiera.
begiratu beharrean, ikusi nazazu. Alimentzu edo Marian Dolores Pradera? Negua joan data, hel nazazu eskutik, lauteiatu, katedral bat. Ea, bueltzan baterako zan, Bai. Bai? Bota bat. El nazazu eskutik. Ba, deskarte pizka bat edo. Ondo. El nazazu eskutik temazo bat, kentzazpina. Hori da, kantatzea hori. Irati Maialen, bokal bat. O. Ah? E? O. A. E, O, A. Ondo pentsatu hasierak, bikote? Askatuko dugu. Oso ondo. Ozen? Etxea teiatutik hasteak ez du ezertarako balio. Bai! Vale! Komodina, eskak, oso ondo. Komodina! Adi, markagailuetara goaz zuzenean eta 250 puntuan doainen, Basauri 302 komodin, Dima Maruri Jatabe 240 eta komodina, ondo. Gregorio Izaskun, puntuak behar eta komodin barik. Lanerako prest. Oso ondo, zein da zuzena lehenengo erronda zeuek erantzuten hasita, barrokoak dira. Sagrada Familia Basilika, gaueko erronda kuadroa, Versailleseko jauregia, Notre Dame, Loiolako santutegia, Apolo eta Dafne eskultura, Artzainonaren katedrala, Menina kuadroa, Fontana di Trevi, Orfeo Opera, Done Petri Plaza. Notre Dame. Hala. Ba, ez da zuzena gotikoa baita? Fontana di Trevi. Era berritze lanetan, bai? Sagrada Familia. Estilo neogotikoa eta modernismo katalana uzartzen ditu honek. Txatuko gara bukatzen ez da. Bai? Menina kuadroa. Zuzen? Hoi puntu bakarrik daudean. Planto egiteko aukera, baina aurrera goaz. Bai, aurrera. Bagoaz. Orfeo Opera. Orfeo Opera. Barrokoa, bai. Artzainonaren katedrala. Neogotikoa. Donostiako katedrala. Bueno. Zeude moduan gauzak. Bigarren erronda, Iker Sara. 3 film edo gehiago dituzten sagak dira. Errek, Ice Age, Guazen, High School Musical, Olentzero, Top Gun, Aita Jauna, Mad Max, Sex and the City, Matrix, Paddington. Errek. Film. Errek, oso ondo. 4 dira. Ice Age. Hauek bost. High School Musical. 1, 2, and 3. Iker Sara. Top Gun. Bi dira. Aspaldiko eta gaur eguneko, Irati Maialen. Tom Cruise da, ez da? Bai, behien eski ezabin nahi izan orain. Matrix. Matrix. Matrix, 4 film. Mad Max. Bost. Paddington. 3. Bi eta bi. Sex and the City. Filmak bi. Telesaiak demoraldi asko, baina. Irati eta Maialen. Bi eta bi. Filmak behar ditugu, komodina. Komodinak dio. Olentzero. Ba, edo osatu edo planto egin. Planto. Planto egin? Planto egin dugu, Bueno, ba, 70 puntu. Aita jauna, ekinesteko beste trilogia noski. Ondo. Eta 3. errondan, gazta motak dira. Brie, Stilton, Gruyère, Damel, Feta, Opey,
Gorgonzola, Muenster, Tello, Jabarti, Halloumi. Feta. Greziarra. Gorgonzola. Italiarra. Brie. Behi gazta, frantziarra. Abarti. Danimarkako gazta. Gruyère. Edo gruyere. Horixe. Komodina. Komodina. Stilton. Gazta berezia. Bikote? Muenster. Ameriketatik ekarria. Halloumi. Base aukera, aurrera egiteko asmatu ezkero. Zuzena da? Halloumi zuzena da! 150 puntu. Gregorio eta Izaskunentzat. Eta erabakierrak izan dira 200 puntu Gregorio eta Izaskunentzat, Andoaingo markagailuan 300 Miketek eta Sarak, idatzita Maialen 510. Gazta agortu daba. Iker eta Sara. Bueno, lau saio. Lau saio bikain. 1.400 euro pilatu ditugu. Zer moduzko esperientzia, bikote? Ona. Bai, ez da? Bai. Eda lanak orain arte aipatu bezala, oso fina egin dituzuela, finala jokatu, ondo jokatu gainera, merezitako sariarekin, orain, Iker, Bai. Brasil aldera, Bai, hoi da. Iria, bisita egin nahi duenak, Campinasera. Campinas. Sara, zu joango zara noiz? Ba, azte santuan edo. Ba, bikain. Ze ondo. Ze ondo. Ze ondo. Eta remana elikatu eta migiluza izaten jarraitu hemen bezalaxe, baita Brasilen ere. Apa, bikote, Eskerrik asko. esker. Asperenka, entzun daitezke oraindik ere, Gregorio eta Izaskun. Olarri ginen, Bai, Bai. remontada. Minuzen, bostetik gora saio egin dituenak horrelako egoera bat. Bai, bizi behar holako dela. trantze Bai, batzuk bai. bizitzen Ez dago direla, besterik. bai. Ondo, aurrera. Bestela motibatu, gehiagi motibatzera, Bai ba, eta bai ba. ez da komeni. Idatita Maialen, zuek ondo. Ondo, bai. Eroso? Idatita ondo, eta ez, zergatik? Urduri. La rarine hau, Bai. Bai. No, ondo harindu zarete orain arte, Bueno, Eta harintasun bat aipatuta orain komeni, Sokatira Bai. datorreta. Bai. Bizi. Gregorio Izaskun zuek erantzuten lehenak, hartu lekua eta guazen Sokatira da. Demora. Ferrialde dago Estonia eta Lituaniaren artean. Letonia. Bai. Zein izan zen 2008ko korrikaren leloa? Paso. Arro herri. Zenbat urte arte eskura daiteke gazte txartela? 18. Ez, 30, mesedez. Kondairen arabera, zer ez daude eginak lamien orraziak? Urrez. Zeintzuk dira aldapan gora bestiaren lehen bi hitzak? Aldapan gora. Mendian gora. Zein koloretako barruko arropak ematen du ustez zorte ona urtezarrean? Gorria. Bai. Zer herritakoa da Sukena taldea? Paso. Oñatiarra dira. Zenbat orekin idazten da Scooby-Doo izena? 2. 4. Zenbat urterekin hil zen Amy Winehouse? 74. Hogeita zazpi? Zen mugimenduk erabiltzen zuen Flower Power esaldia? Hippiek. Hippiek, bai. Zein pelikulatan hitz egiten du Chaplinek lehen aldiz? Paso. Diktadore handian. Zein zen Shakespearen lehen izena? William. William. Nola deitzen da Deustoko eta Salbeko zubien arteko zubia? Deustoko zubia. Pedro Arrupe, Euskal Herriko zen lurraldetan dago Urepele? Benafarroa. Bai? Zenbat base daude beisbolean etxe basea kenduta? 2. 3. Zer eragiteko zaletasun patologikoa dute piromanoek? Sua. Bai. Zein zuhaitzetako ostoz elikatzen dira koalak? Eukalipto. Oso ondo. Ze uhartetako errege zen Minos mitologiaren arabera? Kreta. Oso ondo. Zenbat dira puntu kardinalak? 4. Bai. Matematikan bi negatibo biderkatzen baditugu, ze emango du? Positibo. Ondo. Ze herrialdetan jaio zen Celine Dion? Frantzia.
Kanadan jaio zen. Ze urtarotan ikusten dugu gutxien eguzkia? Neguan. Bai. Nola deitzen da zaldi lasterketetan zaldi gainean doan pertsona? Hokei. Yes. Nola deitzen da musika nota baten tonu erdi beheragokoa? Paso. Bemola. Demola. Bai. Sostenitu eta bemola. Iratik amaiaren oso ondo, sokatinan eusten, baina denbora Ondo. gotzu da. Hau azkeni loteria izaten dabe, bai, eh? Zer moduz, neskak? Ondo. Estrainaldi ondo. Bai. oso ondo. Etorrit helburua zelako apurtxu bet leku hartu, Bai, ezta? leku hartzea eta ja berrengokoan. Osa ondo, baina zite maialen, segun zain egongo gara. Eskerrik asko. Gregorio Dezaskun, iritsi ginen, bai, final batera. Behin iritsiz gero, beste batera ere, bai. Ondo? Zer den, Sokatirari neurri hartu eta, ze irribarra Izaskun ere. Ai. Izaskunek egin dituleako kalkuluak. Txagolin egia horrein duta dago. Hemendik aurreragoan nire patrikara. Izaskuretzako. Bai, Izaskunek egin du irribarre. Bai, Gregorio, zure horrein duta dago, hori geratu da. Hemendik aurrera irabazten hasita, asko dago irabazteko, Ja, ba. 16.000 eta 500 euro hain Eta aipamen berezia, Bai? bueno, azteko da behin. Antigua, Haupa zuek, ikastetxe zora garria. Oso ona! Antigua Luberri, ikastetxeko lagunak. Bihar, Bai? fizikako azterketa. Eta Bihar? fizikako irakaslea nor? Nor? Ixiar Amonarriz Kikeren arreba! Ixiar, nota ona jarri dena imeretzi dut eta sekulakoa. Benetan? Kikeren arreba Ixiar, bueno, eurentzako Itziar, Entzun bai, zirkulu izten da? sekulakoa da, Ba, esan. Zuek etorri miluzera esan aprobatua orokorra dela. Ez, bai, miluzen egon diela gauera arte, Bai, ba, eta ez bai, ditutela ba. ikasi. Esan digu, Antxonek, esan digu Ilaski. Justifikanti, eh? Ados. Apa zuek, zorionak. Zer da hau munduan? Bi gara, Zorikoa. bi gara. Ondo, bi gara eta biak telebista ikusten zuek, gurekin batekin. Eta etxekoek telefono hartzen duten bitartean, Izaskun eta Gregoriori galdera egin, irakurzaletasuna badaukazue, irakurle basarie? Bai. Ondo, euskal literaturata? Baitare. Ondo, Gregorio lan libururen bat, zeure gustuko edana. Azkenetakoa zan Angel Ertxundiren bere azken liburu asko gustatzen ziren. Beran gogoetak eta? Bai, asko gustatzen Ederra, ziten. bai, zeundu idatzi da duen gainera. Bai. Izaskun lan libururen bat? Euskal literatura... Edo lan orokorrien, nahizune. Azkeneko irakurret La novia gitana. Ah, Carmen Mola, bai. Bai. Bueno, Eta bezalako asko estilo bat, ondo? Bai, da, novela Ondo? beltza. Bai, neu irakurri dut, ondo? Horra artean handu lertxundi ez zegoen, Ez, Baina beste batzuk bai. Euskal literatura, liburu oso ezagunak. Eta galdera izango da, ia dien, ni horretan oso txarra nahi. Antxoni galdetuko diot, laguntza eskatzeko. Antxon, zupadakizu, 21. mendien noiz hasi zan? Nik esango nuke 2000 urtea badela, ja. Ba, bitu da, 2001ko urtarrilaren bata. Bata da, Bai. Dios, behin galdera bat egingo eta... Oso txarra nahi ni horreta, bai, 2000 ez da, bueno, ba, 21. mendean kokatuko gara. 2001 ja. Izaskun Gregorio, ondo entzun, 21. mendeko eleberriak dira. Denbora. Otxo Petxe. Bilbao, New York, Bilbao. Bai. Martutene. Zergatik Pampos. Zergatik Pampos. Zergatik Pampos, ez. Miñan. Hor mehatzen. Miñan, bai. Atertu arte itxaron. Sara izeneko gizona. Twist. Katu jendea. Bai, ez dakit. Amaren eskuak. Bai. Bia nahi. Ez. Egiaztatu egingo dugu. Hiru akats daude. Bale, bat aldatuko dugu. Atertu hartu dituen. Bi nahi duzu. Bilbao, New York. Bost akats. Hau badia. Twist, Katu Sara izeneko gizona, Amaren eskuak, Zergatik Pampos. Amaren eskuak arantxan, da.
A ber, nik Ez, hoi ez. Aia. Hoi ez da. Amaren eskuak akaso. bakarra. Bai. Labakatz. Hau ez, ordu erdi badakau eta Hau zen duteke. Ja ez da, o egiaztapenik. Hau zen da. Hoi probatu du. Hau. Ez du, bai, probatu. Bai. Bai. Atertu arte. 10 segundo. Eta, bueno, Bai. Ez da kontu. Turist izan da. Bai. Azkeneko momentu. Izaskun eta Gregorio. Urrezko galdera, zerrendari begiratuko diogu eta... Bik Euskadi Literatura Saria irabazi dute denbora. Zuko ja... Bik. Bilbao New Yorko oso ezaguna da, ezta? Bai, markatu Bat. dik. Bai. Eta bestea? Eta bestia, 11 segundo dauzkagu. Amaren esku. Arantxa... Amaren esku. Bai, jarri. Zemoz? Bueno, zalantza pila bat, baina... Bai. Ezagunak bai, guain puntu hortaino... Denak ez, baina bai. Barriagoak eta zarragoak, zanarik eta kasunetan. Bai. Bueno, aipatu dugu, Andu Lertxundi, Txundi, bai. Otxo Petxe, Bai. ez eskoremuan, zuzena da? 94koa baita, Bai. liburua. Bueno, eta ze garaikidea sasoirako eta ze ariketa egiten duen hizkuntzarekin eta... Martutene, baiezko eremuan zuzena da? Saizar Bitoriak 2012an idatzia. Liburu Martula, nik ondino zain daukadana. Twist, Azkeneko momentu aldatu dut, aratona, ibili gara, ondo geratu da. 2011koa baita, kanorena. Arantz eta norantz ibili dan beste bat, Karmele Jaioren amaren eskuak, Bai. baiezko eremuan zuzena da? 2006an argitaratua bai. Bia nahi. Ze liburu ederra. Atxaga. Atxagaren klasiko bat? Ez eskoremuan zuzena da? 85koa. Pelikula da, 21. mendekoa. 2011an estreinatua. Zeman egar nik bia nahi irakurten, benetan, Gaztetan irakurri nuen da zen egar. Ta ze gozatu Bilbao, New York, Bilbao irakurten. Kirmen. Bueno, arata hona ibili dabe bai. Baiezkoan geratuta, autu zuzena izan da. Bai, nik uste. Bai. 21. mendean ondo sartuta 2008an. Zergatik Pampos? Arantxa Borta Bizkaia. Aspaldikoa da. Aspaldikoa da, bai. Ez eskoremuan zuzena da? 79koa. Kastolan irakurri genuen hau, eta ze garaikidea, ze modernoa, ze lan egin zuten sasoi horretan Euskara Batuaren alde be bai, idazle batzuk euren artien Arantxape bai. Atertu arte itxaron, Kati Xagirre. Bai eskoremuan. 2015an argitaratua. Minan. Aurreratatzera ibili da. Liburu oso ezaguna. Ez eskoremuan geratu zaigu? Amets, Arzailu zen, eta Ibrahima Balderen Minan. Eta Gregorio badaki. Zuzena da? Ez da gondo. 2019koa, antzezlana oraingoa. Sara izeneko gizona atxagarena 96an argitaratua. Hauxe, ez ezko amer genuena. Eta katu jendea, Eider Rodríguezen sorta 2010koa. Lareun euro ondo dau, Izaskun eta Gregorio. Ez aurrezko galderan, galdetu duguna da, Euskadi Literatura Saria
ze bik irabazi duten. Aukeren artean. Bilbao, New York, Bilbao. 1000 euro irabazteko aukera. Ondo? Horretarako, pausuz goaz. A ber. Kirmenen obra honek badauka, literatura saria, Euskadi literatura saria. Itzazu, Gregorio, final polita jokatu da bere. Oso, lauren euro gehiagorekin, 800 badira. Ikain, segi horretan, hau bazue? Eta etxeko guztiei ezkerrak emon hortxe gotiarren, zegoen zainurren dut bebai, Zerra da.